Urtean zeharreko 25. domekie. Gaurko irakurgaiek diruagazko eta mundu honetako ondasunezko lotura zelan bizi dugun pentsatzera garoaz. Amos profetak ozen salatu ditu pobreen kontura. Trampak egin eta justizia ahaztut. Aberastie gure dabenak. Jangoikoak entzun egiten dau txikien garrazia. Eta bizitza bidegabekerian gainean eraikitzea ezinezkoa dela gogoratzen duzku. Evangelioan, Jesusek administrale zuhurraren parabolagaz. Arritu gaitu. Ez dau bere ustelkeria goratzen. Une kritikoan erabakiz jokatzen dagoen trebetasuna baino. Jesusek galdera egiteko dinosku. Trebetasun eta sormen bera dugu jangoikoaren erreinuaren alde lan egiteko. Adimen eta alegin bera jarten dugu betiko balio daben gauzetan. Eta pasakorrak diranetan, dirua Jesusen esanetan, ondasun txiki eta mugatua da. Ezin doguz jangoikoa eta dirua batera zerbitzatu. Dirua baligarria izan daiteke zuzentasunez, alkartasunez, eskuzabaltasunez erabilizkero. Baina, jainko bihurtzen badugu, beren borroi egin eta funtsesko gauzetik aldentzen gaitu. Itxien leial izatea da benetan handia goratu deuzku San Paulok bigarren irakurgaian. Tenbako otoitza, bizimodu apala, besteen zaintza. Hortze eraiketzen da jangoikoarentzat gustako dan bizitza. Gaurko evangelioak zera galdetu duzku, non dago gure bihotza. Eukitean, ala banatzean. Pilatzean, ala zerbitzetean. Aztertu daigun gure bizitza, ikasi daigun jainkoa gure esku itxitako doen denborie, ferie, familia, adizkideak, ondasun materialak, administratzaile zintxo izaten. Eskatu dugu jaunari bihotz azkea. Gauzat materialak bitarteko lez eta ez helburu lez hartuko dituan bihotza. Eta sormenez eta ausardiaz jarduteko gaitasuna emon digula. Onaren zuzentasunaren eta jangoikoaren erreinuaren alde lan egin daigun. Hoi jainko lege nagusi hau emon diskurso agindu guztien oinarria, zeu eta lagun urkoa maitatzea. Egizu, zure aginduak betez, zeldu daitezela betiko bizitzera. Domenko honetako lehenengo otoitza gogoratzen dau, legearen osotasuna, jangoikoaren ganako eta urkuaren ganako maitasunean dagoala. Kristina bizitza osoaren muinen, ez dagoaren betete hotz bat baizik eta bihotza eraldatu, eta bizitza bideratzen dagoan harreman biziko esperientzia bat. Baiztapen horrek bat egin dau evangelioagaz. Non Jesuseko arrasten dauen elezinezkoa dela bi jaun zerbitzua. Maitasun gure erabagien printzipio, da neurrina Daniel, bakarrik, ondasunak eta eraikuntzak erreinuaren zerbitzurako bitarteko bihurtzen dira. Eta ez da esklabo bihurtzen dira no idolo. Otoitzak beraz fedearen egian kokatzen gaitu. Legeak bere zentzun osoan justizian eta rukian gauzatzen dan maitasunean lortzen dau. Zure agindua betez, heldu gaitezela betiko bizitzara eskatzean, komunidadeak onartzen dugu jangoikoaren grazia behar dagoala, leial izateko. Ez da nahikoa giza alegina, izpirituaren doaia behar da. Nahimena sendotu eta bihotza, garbituko dauana. Aginduak bete eta betireko bizitzarako bide bihurtzen da. Jangoikoarekiko komuninora eta nahi arrebekiko nahitasunera ere egitzen dagoelako. Hartu jauna bihotzonez zeure herriaren eskaintzak, fedez autortzen dugun egia, zeruta sakramentoren bidez lortu daigun. Hemen eukaristian berezko dinamika adierazuten da. Sinismenak barnetik autortzen dagoena ikusgai, eta eraginkor bihurtzen da sakramentua zeinuan. Alkarteak ogia eta ardaua eskaintzean dauz kino epalgiza, baina hori etzan gordetzen da Kristoren gan dugun fede aitormena, gure alde emona. Sakramentu elizak aldarrikatzen dagoen berrez hastea eta egia bihurtzera dato. Agindutako salbazio eukaristia mahaia modu ikurgarrian imoten jakula. Aldi berian otoitzonek fedearen eta sakramentoen arteko batasuna erakusten da. Ostu dugunez da plano abstraktua edo intelektual batean geratzen, baizik eta liturgian parte hartzean, holan, ospakizun topaleko bihurtzen da, salbaten
etara aldatzen dauan jangoikoagaz. Komunidadea betireko bizitzara zedegiz, irakurketari jagokenez, otoitzonek gogoratzoten dau, fedea ez dala idea utza, bizitza partekatu, eragitu baino, sakramentuaren eleikatzen dana, jangukoaren maitasuna gazko eta orkoaren zerbitzura gazko, eguneroko leialtasuna usteko. Zure semie gure salbatzaile bialtzeraino maite izan dozu mundua. Bekatuan izan ezik, beste guztietan gure antzeko egin dozu. Zure atzemeagan maite zendoa geuan ere maitatzeko. Horrek zure esaneko izanik eskuratu duzkuz barrio gu, zure esaneko ez izateagaitik galdutako ondasuna. Urtea zeharreko domekatako zazpigarren prefazia. Kristok esanekoa izanez, salbatu gaitu. Prefazioak aldarrikatzen dau jangoekoak, miserikordian aberatzak obeditzen da eredu perfektu emon duzkula Kristorengan. Bere gaitik berrezkaratu doguz gure desobedientzaren pekatu gaitik aldutako doainak. Fede autormen honek gogorazotan deuzku salvazioa ez dela gure alegindik sortzen. Kristoren baiezko lehiaretik baizik. Aitari horotan fiau jakona. Eukaristiak eskarrak emoten duguz, maitasunezko obedientzia horrek gaur egun geure ganatzen gaitu alako. Eta jangoekoaz eta gure artean adizkidetu seme alaba eta nahi arrebalez, bizitzeko aukera berrera zeten dagoelako. Aldarrikatu barri dugun zan irakurgaietan, irakurgaiei begira, kristinau bide argitzen dau. It prestazionek, amosek pobrearen kontra ondasunak manipulaten dabezinen bide bako keria zalatzen dau. Kristoren obedientzia irizpide eta indar bihurtzen da ikaslearen txat. Horretan, aurkitzen dugu ondasun erabilian egiazko askatasuna. Eta bidezko neurria. Eukaristia prefazio honegaz ospatzea Kristoren gandik, aitadakiko leialtasunan bizitzen ikastea da. Hangoikoa ganako gure maitasun justizian, otoitz universalean, eta haunenerako alkartasunean zehatz egin daiten. Indar barritu jauna eten barik, zeure laguntza sakramentonetan jana itu zuzenak. Ospakizunean ez ezik, bizitzan be, zure salvazio egintzaren frutoak jaso dagi esan. Hemen eukaristia graziaren dimensio bikotza agitzen dugu. Fedearen indartzen dagoan elikagaia, eta guneroko bidean eusten dutzuen laguntza. Haun hartzen dagoen isolatu bat, baizik eta une oro laguntzen dagoan presentzia bat. Inauguraten dau, salvazioa ez da liturgia ere mugatzen, eguneroko existentziaren jasotzen da. Sakramentuak justizia, maitasun eta leialtasun lanetan aurkitzen daben beren benetako ugalkortasuna. Komunio osteak bizitzari pasko beilegi zontez begiratzen laguntzen duzku. Eukaristian jasotako jangoikoaren potere salbatzailea, zaten pruan geratzen, baizik eta ikasli izatera bultzatzen dau egun bakotzen, lanean, familian, bestekiko harremanetan. Jaun hartzean, konfiantzazko eta pertseberientziazko eskola bihurtzen da. Da bertan, diru otoitza gogoratzen euskun maitasunaren gindua, koherentzia bizitzen ikasten du. Holan sakramentuek betirekotasun, esperantzan ez ezik, agindutako salvazioa aurrera antzen, daben eguneroko entrega zerbitzu, eta dizkide kinotan be frutua emoten da.